Dokumental hontan garrantzitsuena ez da nolabait izateko datua edo lan periodistiko hori. Garrantzitsuena da bombardaketa indiskriminatu horiek sortu duten sentimenduak edo sortzen duen emozioak gure kontzientzietan zer eragiten duen ikustea eta hortik ikusentzunezko pieza batzuk sortzea. Eta piezak askotarikoak izan daitezke. Eta herrien planteamenduaren arabera. Herri batzuk planteatu dituzte pieza oso artistikoak, beste batzuk pieza musikalak, beste batzuk pieza aktiboak, hau da jendea mobilizatu dute eta gauzak egin dituzte. Janetari dago, herri bakoitzak bere berezitasuna dauka, eta ikusi behar da herri bakoitzak zeratako proposamena egiten duen, memoria historikoa jorratze eta edatze aldera, ikusi ze sor dezaketen, ez? Durangon egin duguna da, aprobetxatu dugu udalak Dresdeneko Alemaniako herriarekin daukan neskamutien arteko nolabait izateko tailer bat sortu dute, urtero egite dute 9-10 haur edo neskamutile Alemaniara joaten dira eta beste 10 hona etortzen dira. Eta aprobetxatu dugu bizita hori neskamuti horiekin tailer bat sortzeko eta tailerro Bakeolaren bitartez, Bakeola fundazioaren bitartez, milentalean integratuko den pieza bat sortzeko, ezta? Eta Zornotzan egin duguna da, bildu ginena eta ikusi genuen ze gauza egin genitzaken eta han atera zituzten ideia batzuk eta filmatu duguna momentuz da koroarena. Osea, koroa Bizkargira igo da, letra bat egin du apropos moldatu duena gerraren inguruko sentimentuak piztuz, eta Bizkargira joan dira, Bizkargin ere, Bizkargin gudak egon ziren, Bizkargi oso signifikatiboa da, eta Bizkargin ere badago eskultura bat gudariei dedikatuta dagoena, ezta? Hori da Zornotzan egiten ari garena.